Dantzari bat, kung-fua maite duen bat, eta ordenagailu kontuetan trebea den beste bat. Helburu argi bat duten hiru ume dira, superheroi talde bat osatu dute, gaizkileei aurre egiteko, Zigortzaileak taldea. Zigortzaileak gara! Hiruen artean talde bizka bat original batez egiten dute, osatzen dute. Orduan ikusten dira zelan zigorrak egiten duten gaizkile bakoitzai, ez? Baina bueno, beti umore puntotik, ez? Ikusita. Zigortzaileak haurren bullyingari buruz euskaraz egin den lehen film luzea da. Zer daukazu poltsan? Da gai pixka bat izango dugu serioa, baina nik intentatu dut umentzako egitea. Zeren normalian bullyinga erasoak eskolan, normalian umeak ez dira joaten ikustera, zeren esaten dute, hau bai aspergarria ez. Orduan nahi nuen, beraiek ere joatea ikustera, eta esatea, ostra, ni horrelakoa naiz, hau horrelakoa da, ez? Betzat, entretenitzen, baina bitartean eurak ere bai konturatzea, ez? Zer gertatzen den eskolan. Zuk ez dio, señor, ez erzango. Irunen artean jipo erra matea nahi gauzu behintzat. Egunero, egoera jasan behar nago. Arantza Ibarra Ondarrutarrak zuzendu du bere lehen filma, Alfonso Arandiaren laguntzarekin. Gidoia idatzi eta zuzentzen lanak ez ezik, jantziak diseinatu, eta filmaren musikaren kantuetako batzuk ere sortu ditu. Zer gauza bat idaztea gioia, ez? Eta kontatzea zuek buruan daukasuna, baina beste bata, ja irudietan, epintzea zuk buruan daukasuna. Nola gorrotatzen dudan. Nabari zen, irrikatzen gaundela duelu baten aurrez aurre jartzeko. Egon behar zara danen atzean. Da mundu guztia zuri galdetzen gauzak, bai erropa, bai sonidoa, bai rodajea, edo ze gauza. Emoten dizu pizka bat beldurra, pentsatzen duzu, gauza bat esaten badut baietz, da gero espada, bueno. Esan didaten ez, jende asko joan da eskola honetatik bere erruz. Hori zait bidezka iruditzen. Jakaslek ez dute zer egiten ala. Istorioa Portugaleteko eskola batean grabatu da. Film honen zuzendariak hainbat eskolatan izan dira protagonista bila, 1200 batumek egin dute aktore kastina. Etxai gustatzen, ergel batzuen erruz, beldurtuta ikustea. Kasi nain handia izan den, ni pentsatzen dut daukagun umeak izan direla ondo aukeratuta, eta orduan ez guguk izan arazorik. Beraientzako zen kanpamentoa bezala, ez? Ez zait egin egia esan zaila umeekin egotea. Zer egin diozu ainarari? Ezer ez, nartuta da. Umeekin batera, helduen zerrenda luzea dago proiektu honetan. Besteak beste Rafael Amargo, Ane Igartiburu eta Carlos Sobera ageri dira film honetan. Beraiek umeak ez dira ezagunak, inoiz ez dute egin pelikularik, eta orduan beti egoten da ondo pixkat oreka bat egotea esperientzi duen jendeekin, ero nagusiekin, ez? Eta nik batez ere gaiztoaren amaren papera neukan buruan sartuta Ane Igartiburu izan behar zela. Emakume horrek ez daki oraindik norekin ari den. Eta Sobera ere bai sorpresa izan zen, pixka bat, nahi genuen eman pixka bat punto komikoa ere bai, guraso bati. Kendu paretik! Autoarekin harrapatzea nahi espaduzue! Zeina zaitez? Bai, Bullyingaren inguruko hausnarketa, abentura eta superheroien ikuspuntutik. Zigortzaileak, aste honetan estreinatuko da Donostiako Zinemaldiaren barruan.